Amuleto modura, Ama Birjinaren bi irudi daramatza beti Pablo Berasaluzek. Duela 5 hilabete pilotazale batek oparitutakoak. Beti eramaten dut kotxean, nire tako motxilan, du netzako oso detaile polita izan zen, eta bueno, egia esan hortik aurrera ondo joan jatez gauzak eta oso gustora. Izan ere, 15 urte profesionaletan, eta orain bizi ditu hain justu bere unerik onenak. Aitari ere badio ze eskertua berrizko pilotariak. Aita 10 urte izala, gero kamiseta behaldatu dut, eta bueno, nik uste gauza horiek, azkenean emozio handikoak izan dira niretako ez, baina nik uste lagundu behin didatela. Igandean, inguruko denak izango ditu bultzaka. Pablo, iloba txikiaren gandik hasita. Partiu guztiatara etorten da nire arrebakin, eta egia esan, igandekoa egun polita izango da. Pixkat urduri bai, nik uste niretzako gauza haundi bada, badakit azkeneko partiu biak irabazin gintutu euren kontra, baina Juan pelotari ikaragarria da, Zabaleta oso momentu honean dago, eta bikote horri irabaztea egia esan oso zaila da. Final bakarra jokatua da Pablo Berasaluze, bi txapelketa izan ziren urtean. Igandeko ordea hitzordu nagusia du. 32 urte geroago, bibitako txapela bizkaitar batek irabaz lezake. Nik uste afizioak ere merezi duela Bizkaian txapel bat, eta zaila izango da, baina lortzen dugunez.